kalea manifestazioa alkartzeko eskubideik ez zegoen, manifestatzeko bez, kalean, kalean erea da. Ordu, espar guztietan ekonomizista rebindikazio batzukin lortu gendun eta hasi ginen alkarrekin deterituta dago jantea ero despedirituta. Bueno, ba, ez dugu negoziatzen. Ekonomiko rebindikazio batzuk ja politizatzen hasi ginen eta esan gendez, no, no negociamos ni nos reunimos con la dirección mientras se ha despedido ese tacao la puñeta orden un harto despeditu que se haute bestia baina empresario batek despeditu te bestia que es eta danok alkarrekin jokatzen gendun orduen hauren artean ere listo que no negocian cao la puñeta cao hori ya ezin eskoa zan eta azken baten ba durangotar empresario bat, Jorge Asko Nagusia, izen zan, martxoaren iru egun lehenago, beste empresariotxo batzukin Madrilera joan zan. Jorge Asko Nagusia zan, Pedro Luis ero, Agirre Etxebarria, horko Nagusia. Eta Madrilea joan da handik hiru egunera ba izen zan sarraskia hartu te da nabil. Sekertatzen zan, bueno, fragak eta esan zuten, ba, hilketa hori, que era para meter en vereda al resto de los trabajadores. Denbora pasatuaz, aurre kontatu ziren, ba, Gasteizko gertaera pasatu ondoren, ba, alkartasunak zabaldu egin zituen eta berbiztu ganera. Lortu beharrean bakea, bilturtzea, ba, Asturias, Basaurin bat hil zuten, Tarragonan beste bat, Madrid, Roman beste bat, eta orduen hor kanbio biraje bat egon zen eta hasi ziren ba apur bat Fernández Durán da ekologista en marcha eta liburu baten horrek agertzen du esaten du orduan gobernuek aldatzen du eta esan esegur gehiago sutara egin dezagun apur bat bakea eta hasten dira la compra, berak esaten du politika de anestesia social. A cambio de la paz, vosotros volvéis a vuestros trabajos y nosotros concedemos las libertades. Los derechos de reunión, de asociación, de legalización, partidos y sindicatos y lo que tenéis que hacer es eta orduen borrokarako vanguardio guzti horiek bat egin zutenak ikusten dute orduen aukera daukatela aurre sigla promozionatzeko. Eta orduen borroka utzi bazterrea eta afiliazio eta asamblada debate eta poderea emon beharrean asambleaz informatibaz egiten dute bakotxak, sigla bakotxak. Auren afiliazio sendotu eta gero aurek poterearekin norbait izateko huelga regulatu, prozesatu daute bestia ez. Eta, bueno, zer gertatzen da, bueno, orduko periodista baten dago, Aro Tegle, eta Triunfo. Triunfo, bai, revista Triunfo, bai. Eta, berarekin batera Vázquez Montalbán, PC-koa izendakoa, bueno, PC-en zegoen. Eta horre dinoen, nola, Filesako papeletan agertzen dan argite garbi, nola, banka, eta esker indarrak, eta hor, esker indarrak, PC eta PSOE, esaten du, nola,
akordio batera direla mohimintuek eta huelgak apurua baztertu eta apurtu. Bakear jarri. Transizioko akordioak aurrera eramateko.